Kaixo dan hori, arratsaldeon, ongi etorriak benetan gurekin gaur hemen izateagatik Bastin Fundazioaren 10. urte urrena. Urrengo hitzorduak, bai Europako txapelketak, munduko txapelketak, ero baita ere Korean izango ditugun neguko joko olimpikoak, edo baita ere Tokiokoetan, EITB hartzen du konpromiso sendoa, ondo informatzeko bai zuen kirolari guztien lorpenak eta saiakerak ondo informatzeko eta zuen aleginak helarazteko gure ikus entzuleei. Zeren benetan, dano gara Bastin eta guztion ametsa delako. Hamarkada luze emankorra beti kirolariekin, gehiago eskatu dizuegu ta askotan gehiago ezin, aurrekontua zabalagoa datozen entzako egin. Egunerokotasun gogorra gureaekin ta ekin, zuen txanda dugu oraingoan, goratzeko gure Bastin. Arratsaldeon guztioi. Eskerrak eman dizkizuegu gurekin iraganetik izan zaretenoi. Orain gurekin zaudetenoi eta laguntza eskatzen dizuegu denei etorkizunean ere prozesu honetan gure aldamenean izateko. Este año hemos encontrado nuevas alianzas que nos ayudarán a seguir creciendo. Entidades como la Unión de Federaciones Vascas, la Escuela Vasca de Deporte o Emakunde. También aliados como Quirón Salud están a nuestro lado cuidando y mimándonos cada día para ayudar a mejorar el rendimiento de nuestras y nuestros deportistas. Además, este año, a través del convenio de colaboración con Confebask y sus asociaciones miembro, ADEGI, CEBEC y SEA, nos ayudarán a impulsar la inserción laboral de los y las deportistas, ayudándoles a compatibilizar la vida laboral con la competición de más alto nivel. Denon artean, goi mailako euskal kirola bultzatu behar dugu, eta aldi berean gizarteari bueltatu behar diogu gugan jarritako konfidantza eta itxaropena. Baloreetan bat egin behar dugu, gizartea aberasteko eta ekonomikoki, sozialki eta osasunaren esparruan izan behar duen garapen horretan lagundu ahal izateko. Lan horretan laguntzeko 5 enbaxadore fitzatu ditu Basketimek eta gurekin ditugu gaurkoan. Alberto Inurrategi, Maider Unda, Nayara Gómez, Eneko Llanos eta Richard Oribe. Después de un periodo de madurez, siempre llega un momento en el que hay que decir adiós. Aurten goi mailako kirolari, agur esango duten, kirola utziko duten 4 kirolariri, omenalditxo egin nahi diegu fundazioaren parte izan dira, Bastimen parte izan dira. Gatozen orain, ondo iruditzen bazaizue guztioi, urteko kirolari nabarmenenak saritzera programan, Lukas Egibarri izango da protagonistetako bat, eta Donostiarra, Raider Donostiarra da hain zuzen, aurtengo Bastimeko kirolari olimpiko onena. Evidentemente a estas alturas de la temporada y en plena preparación Lucas no nos puede acompañar, pero vamos a recibir con un aplauso a su madre Graciela Bretón. Bueno, orain Bastimeko kirolari ez olimpiko onenaren txanda da. 3 medallas en el Mundial de Nanjing, 1 de oro, 3 medallas en el Europeo de Lagos, se dice pronto, 2 medallas más en los World Games de Polonia. Hablamos del patinador Patxi Peula. Jon Santakanak 3 domina bereganatu zituen aurtengo Tarbixioko munduko txapelketan eta Aitor Frantzesenak brontzea eraman du San Diegoko mundialean. Biak dira aurten kirol egokituen errege. Gaurko hain zuzen, ez da Bastimen festa, naiz eta Bastimek 10 urte egin. Gaurkoa goi mailako euskal kirolarien festa da.
Aukera hon bada, 10 urtez, Bastimekin batera bidea egin duzuen kirolariak omentzeko. Aukera hon bada, gaur egun Bastimekin lanean ari zareten kirolariak ezagutzeko eta ezagutera emateko, eta jakina, aukera hon bada, etorkizunean, datozen urteetan, hurbilduko diran kirolari berriei ongi etorria egiteko. Eskerrik asko hemen zaudeten hoi. Eskerrik asko 10 urtez Bastimen laguntzaile izan zareten enpresei. Eskerrik beroenak EITB-ri urte guzti hauetan bide lagun izan delako. Eta eskerrik asko ona etorri zareten kirolari eta jaun Andrea guztioi. Gabon.